Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu bat izateko. Erruke jauna. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakea lurrean haren gogo izakei. Baina ondita ere zaitugulako, horazu, ere ikatuazu, horrezpez duri, hauspez agur eskatak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren dut, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, errukin jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure dira. Aitaren eskuinaldean jarri izan dezu, errukin jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goiroikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren. Amen. Egin dezagun otoiz, jainkoan guztiduna, egizu, zure erakutsiak beti gogoan erabiliz, hitzez eta egitez, zure nahia bete dezagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Izan zaitezke santu, ni jauna zuen jangoikoa santu bezala. Ez eduki bihurtzen gorrotorik zure senitearentzat. Zentzarazi zure aitea, haren pekatuen erantzunkizunik izan ez dezazunik. Ez egin bendeturik, ez izan erresuminik zure aiterentzat. Maita ez izu lagun dukoa zeure dukoa bezala. Ni naiz jauna. Jaunak esana? Jauna. Espiritua zuena bizi dela, jangoikoaren etxea ondatzen duena, jangoikoa ondatu egingo du. Jangoikoaren etxea santua baita, etxe hori berriz zuek zarete. Ez bezain inor bere burua gainean. Zuen artean horrek mundu honetan jakintsu delako badago, egin begi zorot, jakintsu izateko. Mundu honetako jakinduria zorakeria baita jangoikoaren artean. Hala da izan ere idatzia. Haren beren martzurkerian harrapatzen ditu jakintsuak, eta beste behin,
jaunak ezagutzen ditu jakintzuen burupenak, eta badaki uskeria direla. Ez deki beraz inor gizonetan arroan, zuen abertak dena. Naiz Paulo, naiz Apolo, naiz Pedro. Bai mundua, bai bizia, bai heriotza. Bai oraingoa, bai gertua. Dena zuena da. Zuek Kristorenak eta Kristo jaungoarena. Jaunak esana? Aleluia. Begiari, begia, hortzari, hortza. Nik ordea hau diozuet, ez egin gogor gaitz egiten duzunari. Baizik eta norbaitek eskuineko masailean jotzen bazaindu, eskai zaiozu bestea ere. Auzitaran eraman eta jantziak kendu nahi duzunari, emaiozu soil gainekoa ere. Norbaitek 1000 pauso ibilerazi nahi zaituela, zoaz 2000 berarekin. Eskean dator duzunari emaiozu, eta zu diru aurreratzea nahi lukeenari ez emarritzea. Entzuna duzue nola dagoen agindua, maita ezazu zure lagunburgoa eta gorrota zure esaia. Nik ordea hau diozuet, maita izazue zuen esaiak. Egion gorroto dizuetenei, eta egin otoiz erasotzen zaituztenentzat. Zeruetan dagoen zuen aitaren seme izan zaitezten. Haren gaiztorentzat eta zintzorentzat ateratzen baitu eguzkia, eta zuzenentzat eta okerrentzat egiten euria. Izan ere maite zaituztenak maite izanik, zer sari zor zaizue. Zergalariek ere ez dute beste horren beste egiten. Eta zuen semideak bakarrik aguntzen badituzue, zer egiten duzue zor ez duzuenik. Gentilek ere ez dute beste horren beste egiten. Izan zaitezte, beraz, ononak, zeruetako zuen eta ononak bezala. Jaunak esanak. Jesusen agindurik nagusiena, agindu printzipala, da elkar maita bezagula, berak maite izan ditu bezala. Hoixera eskatu ziguna Jesusen. Elkar maita ezazuela, nik maite izan zituztelan bezala. Askotan, esan genezake, termino berbera modu ezberdinetan daiteke, eta maitatzea, maitasuna gauza bera, gertatu daiteke, eta bi pertsonek modu ezberdinean ulertu dezakete zer den maitatzea edo zer den maitasuna. Horregatik Jesusen esaten dugu elkar maita bezala, berak maite izan ditu bezala. Gu maitasunaren eredua beraretan arki dezagun. Berak nola maitea dituen, guk ere inalakarrik ditugu, bera maitatzeko eta lagunburgoa maita ere modu horretan. Eta Jesusek, esan genezake, gaurko ebangelioetan, 3 ezaugarri batez ere aipatu dizkigu. Maitasun hori nolakoa izan behar den guk uler dezagun. Lehenengoa, nik esango duke dela, maitasun izan behar dela esku zabala, bihotz zabala, ez xurra, eta favore bat egitean Jesusek esaten dugu, ez ibili egon zen bezala, baizik eta esku zabala bezala. Pertsona batek eskatzen badizu, 1000 pauso berarekin emateko eman ditzazu 2000, eta eskatzen badizu, eman dizu horren bikoitza. Jesusek halako erakusten digu maitasunak halako ezaugarria dutela. Esku zabaltasuna, ez xurkeria. Esku zabala da, eta gainera gozat egiten du lagunduz, mesederak eginez, hoixera Jesusek erakutsi diguna, eta hoartzen gara, berak ere, hola jokatzen zuela, Jesusek modu hortan egiten zuela beti.
Beste aldetik, gaurko ebangelioan ere agertzen zaigu maitasunak baduela halako lotura estu bat barkamenarekin eta adiskidetzearekin. Hau da, maitasunak ez du gorroto bat gordetzen, ez du mendeku goserik, ez du halako borondate txarrik besteari kalte egiteko, baizik eta barkatzeko eta adiskidetzeko irrika du benetako maitasunak. Horregatik aipatu dugu Jesusek gaurko ebangelioan talionen legea, ego lege zaharra, pertsona batek kalte bat eragiten baldin bazizun, zuk eskubidea zion, halako kalte proportzional bat berari eragiteko. Pertsona batek begi bat ateratzen baldin bazizun, zuk beste begi bat ateratzen zenion berari, baino ez gehiago esan dezake, nolabait ere horrek halako mediku proporzionatu bat nolabait ere bermatzen zuen. Baino Jesusek gehiago eskatzen dugu. Ez daitezela horrekin konformatu baizik eta Jesusek nahi du, nahiz eta guri kalte egin guk ez dezagula beste kaltea eragiteko borondatea izan. Benetako maitasunak bilatzen du barkazioa adiskidetzea. Horrek ez du esan nahi justizia defendatu behar ez denik, horrek ez du esan nahi justua dena defendatu behar ez denik. Baina bai ez dugula mendekua hartzeko borondaterik edukinean, beste kaltea eragiteko irrikarik ez. Baizik eta nolabait ere aldatu bada adiskidetzea barkatzea. Eta azkenik, gaurko ebangelioetan beste ezaugarri bat ere agertzen zaigu Jesusek aipatzen duguna. Eta da, ez ditugula bakarrik maitatu behar, gu maite gaituztenak. Jesusek esaten dugu hori egiten ez bali badezue, zer klasizate, maite gaituztenak borrokatzen baditugu, edo ongi egiten dugunari guk gaizki egiten baditugu, Jesusek gehiago eskatzen dugu. Eskatzen dugu saia gaitezela, Dios gaitezela, ez derako erresa, bera eskatzen dugu laguntza, guk maite ez gaituztenak ere maitatzen, guk borrokatzen gaituztenak ere maitatzen. Eta guri kaltea egiten digutenei albalin bada eser egiten. Huixe da Jesusek jartzen digun helmua hori da eskatu behar dioguna hortara aiatzea. Eta lehen esan nahi honek denen lagun minak izan berunik, edo borrokatzen gaituztenekin, edo kate egiten dutenekin, egotea berunik. Baina bai eskatzen digula gorroturik ez edukitzea mendeku goserik ez izatea. Biologiek eskatzen dizigu eta albalin bada laguntzea edo adiskidetzeko esan genezake gauzak egiten. Eskatzen dugu bada eta Jesusi berak maite gaitu bezala guk bera maita bezala eta lagun mundoa maita bezala ere. Sinisten dut jangoiko aita guzti du, zeru urren egilea. Sinisten dut, ale seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuan egitez sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaio zena. Ponzio Pilatoren menpean ikaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aital guztigunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dira. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santu Elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitzan.
gaixorik dauden guztien alde, Jaungoikoak indarra eman dezaien, lagun urkoarengan laguntza hartu dezaten, eska dezaio jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santuan bereziki Gregorio Belautzaran eta Javier Barandarain. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaio jaunari. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jesus maite, senideok egin dezagun otoitz, guztiok batean Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Zure misterioa bihotz berriz ospatuz jauna, apalik eskatzen dizugu, zure handitasunaren osperako eskaintzen deguna, gure salbamenerako izan dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu Jaungoiko guztidun beti ereko horri. Munduan diren guztiak zuk egin dituzu, denboraren ardiak zuk ezarri, gizakia berriz zure irudiko egin dezu eta guztiak beronen esku utzi dituzu. Zuk egindako guztien nagusi izan dadin zure izenean, eta zure egintza miragarrietan beti zu gora zaitzan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berau goresten dute zerurrek, aingeruek eta goi aingeruek, beti eta beti kantatuz. Anta dezagun aingeruekin,
Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, hori tardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat eman dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere horretarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizor guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure sentuak, bereziki Gregorio Belautzaran eta Javier Marandarain. Arritzazu zure aurpegiaren arkitan, erruki zakizkitu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria Tobatxoarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alduztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindutan erakutxiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santuetan egin zure izena, etorri egin zure errinua, egin egin zure nahian zeruan bezala gure ere, emaizu zure horretako dira, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorunei barkatzen diegin ezkero, eta ez gure eraman, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiei esker, pekatutik garbi bizi daitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea. Jangoikoarekin lotzan, zuk betzen zure pekatua, Hona hemen jangoikoaren lindotsa hona munduko bekatuak entzen duena zorion suak jaunaren maitan linduak.
egin ezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, meza honetan gure salbamenaren agiria eman diguzu. Egizu egunen batean salbamen hori bere betean iritsi dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta bisu bat atorren aste azkenean austerre eguna izango da. Eta meza atxaldeko 6etan emango diteme. Bertan austerrea eta ezagiz atxaldeko 6etan beraz, aste azkenean meza izango da. Jauna zuekin, Geneika zaitzatela jainiko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Eskerrik asko Eskerrik asko